Euskera eta saskibaloia eta euskera gelatik kanpo be, gure hizkuntza arlo guztietan erabili daikegula erakusteko eta saskibaloiari ekitean be ikasleek euskera erabilidagien. Begoñazpi ikastolak 8. saski euskara eguna ospatu dau euskera saskibaloi kantxetan edatuz eta eginez. Bizkaiko 8 ikastolatako 180 ikasle inguruk goiz eta arratsaldez 30 partida baino gehiago jokatuz saski sarrera ugari, jaurtiketak, urratsak, blokeo zuzenak, zonakako defentsak, alboko sakeak eginez. Eta horreko guztiaz gain, antolatzaile, hegaleko zein pibot diran jokalari, entrenatzaile eta arbitroen arteko elkarrizketak. Kirola egin, giro ona izan, eta saskipean euskera erabiltzeko sekulako abagunea. Azken finean, euskara ikasgelatik ateratzea. Aizialdiko esparruan, kasu honetan saskibaloian, euskaraz bizitzea, horregatik kanpoko ikastoletako ikasleak bedatoz, eta gure helburua da, egun baten, jai giroan, euskaraz bizitzeko aukera eskaintzea. Gabonetako oporretan izan zen jardun honetan beste hainbat ekimen be burutu zidan Begoñazpi ikastolako instalazioetan. Besteak beste, ikaslei Bizkaiko saskibaloi eta honen terminologiaz euskera erabilarazteko saski quiz galdera jolasa. Bizkaiko Federazioaren laguntzaz, ekitaldi hau egutegian dugun jaia da.